Urrengo ariketa jartzeko berriz hartu gitarra, Iñaki, Tamantxik hau soinue, eta Ainhoa eta Usuetzako gai bat. Maitasuna unibertsala dala dio esaldi batek, eta nonbait maitasuna ulertzeko modu ere halakoa izango da. Usue bere liburu baten, Beñola, horrenako zerbait zion, bikote harremana ez dute amodio emate handiek osatzen. Amore emate txikiek baizik. Bikote harremana ez dute amodio emate handiek osatzen. Amore emate txikiek baizik. Usuek maite duen pertsonakin egon ondoren behar du bolada batean pertsona hoi ez ikustea. Are gehiago, pertsona horren berririk ez jakitea. Ainhoak pertsona bat maite badu, gau eta egun behar du pertsona hori, bere albon. Edo zu, edo
Zuretzat dena baita gehiegi, oso gehiagoa.